Bueno, gaurkoan Santa Mainako krosa edukiko dugu, festei hasiera emateko aukera paregabea, ezta? Bai. Gaina giro nahiko freskoa, korrikarentzeko giro ona izango da, ez dute bero bai hundik pasatuko, eta, bueno, amenago ingo zaie. Zenbat korrikolarik hartzen dute parte gutxi gora bera? Gutxi gora bera, 80 eta 100 bitarte hortan. Eta gutxi gora bera, 15 emakume, eta, bueno, badago saltxa bat ere hortartean bai, aposturen batzu bat dira, eta, bueno, bai, betiko saltxe hongo da, bai. Eta aurten emakumezko gehiago edo gizonezko gehiago? Seguru ez dakigu. Uste dugu emakume gehiago parteko dutela, beste gaurtetan baino. Zeren badakigu horri izan dutela aposturen bat hor, eta baina seguru ez dakigu. Behin jarritzen direnean martxan, orduan izenak hartzen dituzte, eta orduan jakingo dugu seguru ja zenbatako ja, baina momentutan ez dakigu ere zenbat daude zen. Eta zein edadetakoak izango dira? Guztitatikan, iaz izan ziren atxon batzuk, 60 luze urtekoak, eta 20 urte arte baita, izan ziren gazte batzuk, 20 urte arte baita. Bai. Eta zein da krosaren ibilbidea? Ibilbidea, atatzen dira Estasuko plazatikan, ematen dituzte 2 buelta herritika, baina Elizain mendialdea, dena aldapa gora eta bera dira, ez dira sartzen asko herrian beko partetikan, 2 buelta ematen dituzte, eta gero ja egoitzen dira onuntza. Izaten dara kale nagusitikan, ja 2 buelta eman ondoren Elizmenditikan kale nagusitikan etortzen dira, kale nagusitikan joten dira Opin baserrira, eta horria dago dena aldapa gora ja, honea iritsi arte. Orduan, krosaren azkeneko etapa gogorra, ezta? Bai, bukaera gogorra. Hasieran 2 buelta emango dituzte gora eta bere eginez, berak rekuperatuko dute, baina bukaeran ja, hemen sartzen diren Opinen basetikan gora ja, dena ja gora dena malda fuertia dira, eta bueno, giroa nola nahiko freskoa daukaten, nire ustez moldatuko diala, bestela oinez igoberko dute. Eta zeintzuk izango dira sariak? Saria dauzkate, sarik ekonomikoak, dituzte sari hemen soziedea ematitzuken lote batzuk, sagardoa eta ardoa eta holako jaki batzuk, beste sari batzuk ere trofeoak, eta baita ere badago ere bai Olentzo jatetxea ere ematen duten gonbidapen bat, eta gero zenbait denda bilabonakoak ere, Eizmendi kirol denda ere bai, bere hien detaile batzuk, zenbait gauz, eta inda deportiboak eta olako gauza. Eta urten zuk parte hartzera animatu altzara? Ez, oin hartzen ez parte hartu, ze gogorra da, eta hortako preparatin barra dago, eta ez. Leheno bai kiro egiten genuen, baina guain gutxi egiten dut, eta egiteko behar dara pixka prestakuntz, pixka bat. Zorionak, gaurkoan Santa Mainako krosa irabazi duzu? Bai, eskerrik asko. Eta zer sentitzen da edo? Bueno, posa handixa ez, espaldiko partez posa handixa. Zenbarrengo aldia da parte hartzen duzula? Bigarren aldiz, oindala 2 urte begon nintzen eta aurten bigarren aldiz, hori da. Eta bueno, zen gogorra izan alda edo? Bai, gogorra, azkenengo aldapatxua pegatzen da bai, gogorra ina bai. Horrelako proba baten parte hartzeko, aparteko prestakuntzarik egiten alduzu? Bueno, hombre, hau berezkoa bakarrik ez da, hemen ibilin bida, hemen ibili barek ez da. Bai, hombre, ni mendin asko egiten naiz korrika. Lehen asfalton da bai, baina oina aspaldixan mendixan bakarrik egiten naiz da, gustoko lekuetan azkenean, ez? Eta lehenengo aldia da irabazi egiten duzula? Bai, dala 2 urte, 3. inago, baina aurten lehenengo aldiz. Bueno, badakigu cross honek herriko festei hasiera ematen diela, eta bueno, festetan geldituko zara edo zer plan duzu? Bueno, irabazi eskero pixkat behintzat gaur disfrutatzea merezi dago ez. Hasian bazkaltzera etxealdea juteko asmoduko, baina bueno, igual pixkat luzatuko horremen. Eta horrengo urtean ere parte hartzeko gogoarekin edo? Hombre, hola geratuta betik etortzeko ilusioa geratzen da ez.